Gaur egun, garai bateko lantegi beltzaskak eta urri argiztatutakoak eta altzari iluneko bulegoak, elementu erakargarriz apaindutako eraikin berri argiz ordezkatzen ari dira. Lan egin behar duena, erosoago edukitzea da helburua. Industrigintzan eta oroar bizi dugun mundu honetan, azken hamarkadetan, kolore batzuen erabilera eta esan naia nazioarteko bilakatu da. Horrela, gorria arriskua adierazteko erabiltzen da. Erdea eta urdina sorospen tokien kokapena zehazteko. Eta horia arreta adierazteko. Berdin dio zer erosi nahi dugun. Supermerkatuan sartzeaz batera ekai guztiak gogoko bilakatzen zaizkigu eta arnazazu, arnazazu, diotela iruditzen zaigu. Azken finean hori da saltzaileen xedea. Bitan pentsatu gabe ardezagun lortzea. Esan daiteke ekaien eta erosleen artean elkarrizketa modukoa eratzen dela. Ekaiak begira zer kolore ederrak ditudan, eraman nazazu, esaten digu. Guk, oarkabean, pentsatzen dugu. Zu, ez zaitut eramango, baina ondo duzun beste hau bai, gustatu zaiteta. Koloreek barru-barruan daukagun dezioen eta emozioen mekanismoa martxan jartzen dute. Erositakoa behar dugun ala ez, etxean, poltsa ustean jakingo dugu baina orduan berandu egi izango da. Publizitatea zarduratzen direnek berriro ere irabazi digute partida. Iragarkiak egiterakoan eta ekaiak aurkezterakoan beste modu batean neurtzen da koloreen eragina. Ekaia, jende aberatsari zuzentzeko, beltza eta urre kolorea erabiliko dira. Publizitate egileen arabera, kolore hauek dira sofistikatuenak eta kalitate haundikoenak. Ontzi urdin ilunek ekaiari edo erakundeari konfidantza kutsua erantzten diote. Erakunde finantzario gehienek urdin iluna aukeratzen dute, euren adierazgarrietan jartzeko urdinaren bidez segurtasuna transmititu nahi dute. Aurrentzat diren kai gehienak apaintzeko kolore primarioak erabilioi dira. Kolore primarioek bere alako erantzun emozionala sortzen dute eurengan. Hori dela eta, ekoizle batzuek adinez helduago diren beste sektore batzuk harrapatzeko ere erabilioi dituzte kolore primarioak.